Bideo honetan notak atala ikusiko dugu, bai nola ikusten ditugun guk notak eta nola jaitsi ditugun Excel batean edo kalkulu orri batean. Horretarako joango gara notak atalera eta hor ikusten dugunez agertzen dira, ikasle guztiak, ariketa bakoitza edo ekintza bakoitza eta daukan nota. Batzuetan ez da agertzen nota, noski entregatu ez duelako. Nota agertzen bada, entregatu du eta puntuatu diogu. Eta batzuetan entregatuta agertzen da eta behar bada ez diogu jarri nota, nahiz eta entregatuta egon. Hemendik kudeatu ahal ditugu nota guztiak eta badago gauza bat importantea. Eta ez dakit zergatik, Googleek ez du bere lekua jartzen. Badago aukera jaisteko nota guztiak, kalkulu orri batean. Normalena esango litzateke, hemen bertan ikusten ari naiz nota guztiak, eta hemendik, jaitsiko ditut, ezta? Ba ez. Ez, hemen sakatzen badugu torlojuan, agertzen dena da ezagutzen dugun leihoa ja, gure gelaren, ezarpenekin edo. Pixka bat ezkutaturik dago, eta horretarako egin behar duguna da joatea ikasgelako lana atalera, aukeratu edozein lana, adibidez deskrizioa, hemen dago bat entregatutakoa edo bat kalifikatua, joango gara berdin da edo nondik, alde batetik edo beste batetik, joango gara entregatutakoa. Leiho honetan ja egon gara behar bada puntuatzeko ikasleei edo nota emateko edo, eta leiho honetan deskargatzen da. Ez dakit zergatik jarri duen Googleek leiho honetan, baina hemen bai tuerkan sakatzen badugu, baditugu hiru aukera. Kopiatu kalifikazio guztia Google, kalkulu orri batean, edo deskargatu CSV gisa. Normalean, hobe da, kopiatu kalifikazio guztiak, sortuko da Classroom karpetan Driven sortuko da kalkulu orri bat, eta hor agertuko zaizkigu nota guztiak. Hemen daukagu ikasgelako batez bestekoa, ikasle 0 bat, ikasle 0 bi bere korreoak eta batez besteko nota. Hemen atal bakoitzean lortu duen nota. Deskrizioan, galdera egin genien galdera, noiz nahiago duzuen egitera joatea, ez zegoen puntuaziorik orduan hemen ez da agertzen, eta emate eragiketa baita ere, bakoitzaren puntuazioa. Kalkulu orri hau gelditzen da gordeta automatikoki Classroom karpetan, eta kontuz ibili behar gara beste gauza batekin. Baldin bagoaz orain gure Classroom karpetara, Driven, hemen nire unitatean izango dut Classroom karpeta, eta Classroom karpeta horretan agertzen dira notak, kalifikazioak, froga G Suite. Karpetan bertan daude. Hemen ez dakit normalena izango litzatekeen gela desberdinak baldin baditugu gela horietan sartu. Hor dago beste arazo bat, Hemen ditugu bi gelak, nik sortuta ditudan bi gelak, baina kalifikazioak badaude Classroom karpetan. Normalena izango litzateke, hori, gela bakoitzaren karpetan gordetzea notak desberdintzeko. Baina guztiak gordetzen dira hemen. Orduan azkenean pixka bat nahaste egiten dira. Eta eskatzen diogun bakoitzean sortzen du berri bat, kalkulu orri berri bat. Orduan, amaitzean behar bada izan ditugu, kalkulu orri pilo bat hemen. Kontrolatu behar dugu zein den egin dugun azkena, data begiratuz edo, kontrolatzeko egin dugun azkena zein den. Notak orduan ondo kudeatu ditugu horrela, deskargatzea, aukera oso ona da, Excel orri batean izateako gero, horretan, estadistika, grafikoak edo horrelakoak ateratzeko, eta orduan, hor kudeatu ditugu. Notak atalean sartzen bagara, berriro, eta ikasle batean sakatzen badugu, hor ikusiko dugu, bere informazio orokorra. Ariketa bakoitzean zer egin duen, notak, entregatuta dagoen ala ez. Hemen entregatuta sakatzen badugu, ikusiko ditugu bakarrik entregatuta daudenak, kalifikazio jarri ondoren itzulitakoak, hemen agertuko dira,. Eta entregatu ez direnak hemen agertuko dira. Banan-banan joan ahal dugu kontrolatzen ikasle bakoitzaren notak.